Eta gaurkoan, Barainengo Alaitz Institutuko irakasle eta bi ikasle etorri zaizkigu, izan ere pasaden ostiralean Soilik kabareten estreinaldia izan zuten auditorioan, eta esan bezala hementxe ditugu batetik Ismael Jaue, musika irakasle arratsaldean eta ongi etorri. Kaixo, arratsaldean. Bestalde batetik hemen ikasle artistak, Mikel Foncillas eta Naiara Azpilkueta, arratsaldean eta ongi etorri. Bueno, zer moduz, estreinaldia izan zenuten, pasaden ostiralean, maiatzak 12, ez, ustut, okertzen ez bali manaiz. Zer moduz joan zen auditorioa, gainera ustut bete zela, ez? Ozer? Bai, sarrera guztiak saldu genituen, eta oso gustora, hor hasieran nervioekin eta horrela, baina, bueno, nahiko ondo joan zen, gustora. Bai, zer esan dizuete etxean. Pentsatzu dut familiakoak eta joan entzibela, ez? Laguna hainbeste ikasle izan da, gehiena gu bete genuen, gure lagunak, gure familia joan ziren, eta hori gustora, giroa ona, bai. Irakasleen partetik, zer moduz? Egia esan da oso ongi zen, azkenean prozesuan nahiko luzea izaten da, azken egunak izaten dira erotzeko modukoak, eta ja azken egun hori da, bueno, kristona ez, urduritasunak eta tentsioa, eta hori guztia gero ikustea eszenatokian nola lertzen den nolabait, eta beraiek dauzkaten, barruan daukaten hori kanpora ateratzea, eta, bueno, kristona da, polita. Nola hautatu zen Soilik kabaret obra egitearen? Hori irakasleen esku dago, ikasleen esku, zeinek erabakitzen duan? Izan zen ikasle batek, izan zuena, bueno, uste dut galdetu zutela irakasleek, ea ideiaren bat genuen edo. Bai, bueno, hau ikuskizun hau da urtero egiten dugun kurtso bukaerako nolabait emanaldi bat. Dago lotuta arte eszenikoko, praktika eszenikoko ikasgaiarekin. Ikasle hau dira arte eszenikoko batxilergoko ikasleak, eta ikasgaien artean dago arte eszenikoko ikasgaia. Orduan, prozesua hasten da praktikamente kurtso hasieran. Hasten gara pixkat jolasekin, ariketekin, eta bar, eta hortik badoaz sortzen nolabait ideiak, eta bar. Eta, bueno, ja pixkat begirada jarrita azken emanaldi honetan, hasten gara ideiak botatzen, eta, bueno, ni beti galdetzen diet, zerbait daukaten buruan, zer egin dezakegun, eta, bueno, badoaz ideia sortzen, badoaz gero nolabait osatzen, eta bar, eta, bueno, historia beti klasean bertan, eta ikasleen gandik ateratzea saiatzen gara. Beraz, zuek ekoiztutako obra bat, ez? Izan da? Guzti, zuek asmatutakoa. Bai, eta eszenak eta guzti, gure ideiak dira eta bromak ere, osatzen. Beraz, azel lan egin duzuen. Pizkanaka denok jarri gu pizko bat, eta denarekin, Eta dantzak ere sortuz eta interneten begiratuz, kultura honetako dantza bat hartzea eta kopiatzen saiatzea eta horrela. Beraz, irailean ez, hasiko zineten, kurtsarekin batera, nola izan da prozesu guzti hori? Obra hau egitearena, azkenean eszenatoki gainean, ez? Hori aurkeztu arte. Hasieran gogorratzen zeren ez genekien nola izango zen bukaera. Orduan guk egiten genituen eszena batzuk, baina ez genekien nola enlazatuko genukeen dena, eta pixko bat gauden hor, eta bai egon ziren momentuak esatea joe. Baina hau ondo aterako da, baina gero ja pasatzen zen denbora eta ikusten genuen dena eta ondo. Eta gainera, hasieran, irainan, batzuk ezagutzen ziren, iruñerrekoak zirelako edo zerbait, baina gu ez, batzuk ez ginen elkarrekin ezagutzen, eta ezagutu ginen, eta ja benga antzerkia egitera, ariketa batzuk gainera direla, jo que se, jolastea eta gure burua soltatzea ez, antzesten ere lotxa ez izateko. Eta azkenean ja bukatu dugu. Pina bat egin da ez. Hori. Baina lehenengo astean ja ateran ginen festaz denok elkarrekin, egin genuen pina bere ala bai, eta orain. Aipatu duzue hori igual prozesu luze honetan ez, azkenean ikasten dela asko eta batzuetan igual ikusi duzuela behar
batzuk, ez, gabezi batzuk izan dituzuela baliabidei dagokionez, ez, aipatu diazuelenago. Bai, batxilergo honetan, bueno, hauek berria dira nolabait batxilergo honetan, Naierek esan duen moduan, Nafarroan eskaintzen den zentro bakarra da hau, eta euskaraz, eta orduan Nafarro osotik etortzen da jendea, Inurritik asko, baina inguruko edo Nafarro osoko herrietatik ere. Eta gainera gero eta jende gehiago doa. Handitzen doa matrikula, eta aurten inoiz baino gehiago izan ditugu, berez 55 ikasle matrikulatu dira aurten, eta datorren kurtsoari begira izango dira desente gehiago, 60tik gora agian, ikusi behar da oraindik. Orduan, karo, gertatzen ari zaiguna da, baliabideak nahiko txiki geratzen ari zaizkigula, bai musika gelak eta batez ere ez du falta zaiguna larrien agian da gela handiago bat ensaioak egin ahal izateko. Azken finean aurten 55 ikasle bildu behar genituen zenbait momentutan eta ez zen erresa leku bat bilatzea, ez? Aipatu diazu gainera lehenago, ez, pixka bat, ezakit, neko batxilergo berria dela, ez, hau? Baitu ja 8 urte, ja azkenean bada... Bai, beste batzuk igual dira ospetsuagoak, ez, bai zintzetakoak edo, ez, letretakoak. Bai, egia da, baditula ja 8 urte, baduka ja ibilbide bat, eta, gabiltzan irakasleok ere, badamatzagu ja urte hori guztiak, ikasten nolabait beraiekin batera. Baina egia da, urtero ezberdina dela, zen gainera kopurua esan bezala igotzen doa, horrek ere urtero nolabait egokitzera behartzen gaitu. Lehenengo urtea ziren 15 ikasle, eta 15 pertsonekin ikuskizun bat egitea, erresago egiten da... 50 piko berrogeita bost ikasleekin egitea ikuskizun bat. Guztiek izatea bere lantxoa barruan eta ez izatea bakarrik fondo bat eta relleno, ez? Bakoitzak izan behar du batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, azkenean neurri hartzea denentzako zaila da, baina orduan urtero behartzen gaitu nolabait berrikastera eta berrantolatzera, eta horrek ematen duen sentsazioa da oraindik ikasten ari garela eta hasten, ez, batxilergo hau antolatzen. Aurten hori, ikasle xente zarete, ez? 55, aipatu duzu, 55-54. Gainera, 2 klasetan gaude, eta hasieran klaseak banatuta gauden, eta ez ginen asko eramaten eta ezagutzen, eta orduan antzerkia azterakoan bai zegoela hor pixko bat, baina gero ja hasi gara ezagutzen eta ondo bai. Nolakoa izan behin beste jende, ez? Eszenatoki baten gainean egotearena. Niretzat hobe. Osea, politagoa ikusten delako eta talde lana delako. Osea, ere ikasten dugu talde lana egiten eta saiatzen gara dena egiten. Eszenatoki gainean sentitzen, nire ustez, sentitzen gara hobe, osea, badakizu zerbait gaizki baldin badoa edo zerbait huts egiten baldin badu, besteek ere zurekin batera eszenatoki gainean improvisatuko dutela. Claro, ez, talde lan horrek begoan laguntzen duela, ez, zentzu horretan. Bueno, beste gauza gehiago, zeren ingurukoa da obra hau? Kabareta, ez, soilik, hilik, ez, zer esan nahi du, zeren ingurukoa da obra hau? Nahiko mejunge arraroa da aurtengoa, bai, atera zaigu historia nahiko aldrebesatua. Baina aldi berean elementu ezberdin pila ditu, baina nolabait zentzua daukate beraien artean, ez da? Antzokia abandonatu bat, duela urte batzuk itxi zuena, bere momentuan kabaretak eskaintzen zituen, baina istripu baten ondorioz, antzoen kabaret konpainia hiltzen, eta orain espiritu horiek jarraitzen dute antzokian. Antzokiko nagusiak nolabait ireki nahi du berriro. Baina, konpainia berri bat etortzen denean, espirituek egiten dutena da kanpora bidali. Orduan, historia honetan gertatzen dena da, etortzen dela konpainia berezi bat, nolabait esateko, buhameak dira, oso urrutitik etorriak,
Eta bueno, pues hor da pixkat kultura zingaro hori ez, buhamen kultura hori, saiatu gara islatzen, dantzak eta kantekin, baita musikariak, zuzeneko musikariak, pues, estilo hortako Europako kialdeko musika ekartzen dugu. Bestetik dago kabaretaren mundu hori ez, ez da espirituak izan, hor agertzen dira, antzesten dute, dantzatzen dute, abesten dute, eta hori pixka nahaztu dugu ez. Zenbat elementu ez, nahazten dituzuen. Elementu asko daude. Eszenatoki gainean. Eta gero, nolabait daukat baita ere, beldur historiaren pixkat kutsua, misterio pixkat ere daukaz, zenbait gauza gertatzen dira historian zehar, ez ditugunak aurreratuko, zeren berri zerpikatuko dugu larun bat honetan. Eta bueno, mejunje hori edo koktel hori kuriosoa da, ez? Azkenean pixkat denetarik ikusi daiteke eta emaitza oso polita izan da. Estreinaldia eta gero zenolako sentsazioarekin gelditu zineten zuek. Epatu ez gainera hori oso urduri ez, hasieran. Denetarik. Osea, orokorrean oso ongi gelditu zen eta guztiok esan genuen atera zaigu oso ongi eta oso polita geratu da eszenatoki gainean. Naiz eta akats batzuk egon ez dira ikusten, osea, publikoak agian ez da konturatzen, hori da esaten zenuena, hori da antzerkiaren gakoa zuzenean dela eta akatsak zuzenean ikusten direla eta ezin direla moztu edo. Improvisatzeak hori du, ez? Hor ikasten da asko. Eta hori batzuk komentatu zuten, gelditu zirela, pixka bat hor, errepikatu nahian gongi egiteko, baina oso ongi gelditu zen improvisatua ere. Bai. Momentos de tensión. Baina hor dago kontua, ez? Nik eszenatoki batean hanka sartzen baldin badut, ni saiatzen naiz konpontzen, baina baita ere inguruko guztiak saiatzen dira laguntzen eta jarraitu behar du ikuskizuna eta bakizu ez dela joaten ari zuk pentsatu duzun moduan, baina zure pertsonaia hor dago eta mantendu behar duzu, ez? Egoera hori eta hortik atera. Eta oso ongi egin zuten, hanka sartu zuen baten batek, eta denek erantzun zuten. Eta hor dago, grazia, ez? Nik esaten nien, nahi baldin badugu zerbait perfektu ateratzea, egingo duguna da, bideo bat grabatu, kamerarekin, moztu, eta lagitzer. Hor grazia eta urduritasun hori ematen duena da zuzenekoa, eta hanka sartu horrekin. Zer ikasi duzue? Honen bidez, gainera, lehenengo mailako ikasleak zarete, beste noizbait izan duzuen aukerarik zuek behintzat horrelako ikuskizun bat egiteko, edo lehenengo aldia izan du? Eta, esperientzia bat ez, azkenean hau betirako izango da, handia garenean horituko gara 650 pertsonen aurrean, egon ginela hor, hori polita da eta gelituko zaigu, eta... Nire ustez, ere, politena da batzuk dakitela dantzatzen, beste batzuk antzesten, beste batzuk abesten eta instrumentoak jotzen. Baina azken fin, bukatzen dugu denok egiten dantzan, zerkia eta abestu, eta batzuk ere instrumentu berriak jotzen, eta ikasten da pilo bat. Lehenengo urtean ja guztiok pilo bat ikasi dugula uste dut. Bai, igual bakoitzak duen arlo horretatik kanpo, ez? Besteen... Nik adibidez, ja nintzen eta abesten... Horain sin más, baina, zerbait hobetu dut eta adibidez dantzatzen, sin más, eta ekasi dugu eta antzerkian dantzatzen dut eta hori ondo, ikasten da asko. Eta hori lortzen da lan eginez, eta bai, esfortzua ere. Bizitza honetan denetarik ezin da jakin, ez? Beti ikasten jakiten dugu gehiago. Osongi, aipatu idazu orduan, larun bata honetan badagoela berriz ere aukera ikusteko soilik kabaret eta burlatan, ez? Esan diazue. Bai, izango da larun bat honetan, burlatan, arratsaldeko 7:30, eta gainera honek dauka aliziente pixka gehiago zen, bilduko den dirua, sarrerekin bilduko den diru guztia, joango da Ugandako musika proiektu batera zuzenduta,
proiektua Bura Music proiektu izena, eta hemen Uharteko mutiko batek martxan jarri zuen duela 3-4 urte proiektu hori, eta ni barrutik ezagutzeko aukera izan dut, eta proposatu nien ikaslei berriz egitearena, eta guk gasturik ez daukagunez, eta biltzen genuen diru hori proiektu horretara bideratzea, eta baietz eta pospozik gainera. Orduan, animatzen dut jendea... Sarrerak badaude ez? Sarrerak momentu honetan interneten erosteko aukera dago, Burlatako web horrian, burlada.es uste dut dela. Sarrerak interneten bitatez 4 euro dira bakarrik, 4 euroiek joango dira berosotasunean proiektu horretara, eta gero ere takilan 5 eurotan erosteko aukera dago egunean bertan. Osongi. Zorionak, hiruoi egindako lanagatik, mila esker eta zorte hon larunbata honetan. Zeur hobe aterako dela ez, ja urduritasun gutxiago izanen duzue. Osongi, mila esker. Zuri.